Gure herria, gure hizkuntza eta gure jendea ez da postaletan eta argazkietan kabitzen. Horregatik, bertatik bertara kanpainarekin gure bazterrak eta gure herriak beste modu batera ezagutzeko bidea erraztu nahi dizugu. Mailan esertzea, bertako produktuak dastatzea, edota gure bazterrei hitz egiten uztea bihur daiteke bidaiarik ederrena. Bizirik gaudela sentitzeko pasaportea. Izan ere, euskararen herria da gurea. Hemen euskaraz bizi gara eta elkarren ondora bilduta sentitzen dugu babesa, hurbiltasuna, hizkuntzaren arnasa. Bertatik bertara. Ongi etorri eta on egin.